Argi itzalak. Ikaragarri gustatu zitzaien obra izan zen eskola ikastolan Bernarda Alba, Lasaia Bernarda Alba bai irakurri nuen. Eta hor maite mindu nintzen antzerki testu gintzen. Eta ba hori izango dut. Ez dizut bat esan, ez dakit zein esan. Ba, Euskat Kutun ezberdinak, baina nik uste eta egoera eta momentu bat bitzen ezberdinak esan dituzkela. Eta, bueno, ere katu eskatarrak esan dut. Bat-bat esatea baina. Ba, Tolosarra izanik topik ikara gara gustatzen zait, baina Victoria Eugenian sartzeak ere sortzen dut zirra hori, ez dut dukatuko. Nik fokupen. Lehen bezan dut, bai. Beti dani guztu izan jat eta hoxe guztu eta jat. Obra bat, josaila ikan jat bat aukeratzean igoratzen az, oso obra txikitsua zen, baina eraberien oso hundixa Euskal Herrixan inzana, eta izan zen gure bide galduak. Ikusi nagoenean, eraman ninduen, ez dakit nora eraman ninduen, eta izugarri disfrutau nahuen, eta de hecho hiru aldiz ikusi nahuen, eta hiruretan pila bat disfrutau nahuen antzerki obra hori ikustiakin, nahiz eta jakin zer pasau izan. Ez dakit. Bera, oso tipikua da, baina nik aktore moduan Shakespeare lantzen, bertsua lantzen izugarri gozatu dut. Baina bertsuak daukan zailtasun horregatik eta joku horregatik, eta iruditzen jat gauza bat apasionantia dela. Adakit oso tipikoa dela, nahontxe etorri jaten gauza bat izan da. Aktore bat, hori horbe kosta bat egin bat aukeratzia. Iruitze jat, zuzendarixan arabera, historiaren arabera, egunaren arabera, lekuaren arabera, aktore bat obia edo txarragoa izan lehikela, eta aktore batek maite mindu inaltzaituela, edo ez, orduan oso zaila bat aukeratzia. Guk gure aurreneko lana topiken estreina gauenez, topik esangot. Horregatik, kariño berezi badutzatelako, oso estreinaldi polita izan zalako.